Kale neurketa Euskal Herrian sortutako metodologia bat da, kaleko hizkuntza erabilera aztertzeko. Funtsean behaketa bidez egiten dan ikerketa bat da, hau da, inori ezertxo ere galdetu gabe, jakiten da, zer nola hitz egiten dugun kalean. Azpimarratzekoa iruditzen zait, oso emaitza sendoa lortu dala azkeneko neurketa hontan. Izan ere, lehenengo aldiz Bortziretan 60 orduko neurketa burutu da, hau da, ia 6.000 lagunen, hizkuntza erabilera aztertu dugu, eta horrek, segurtasun estatistiko handia ematen digu esateko, Bortzirietan, zer nolako euskeraren erabilera egiten dan. Zehazki, 2019garren urtean, 68,4koa izan da euskararen erabilera. Herriz herri badira aldeak, Arantzan entzun dugu euskara gehien, 81% inguruko erabilera da bertakoa, eta Bera izan da euskara gutxien entzun dugun herria, 51% inguruko erabilera da bertakoa. Generoari dagokionez, emakumezkoak gehiago entzun ditugu euskeraz, gizonezkoak baino, eta adinari dagokionez haurrak izan dira euskara gehien erabili dutenak, ondoren datoz gazteak, jarraian helduak eta gutxien hitz egiten dutenak, adinekoak dira. Hau herriz herri, guztietan errepikatzen den, zerbait da, Etxalar izan ezik. Etxalarren salbuespen gisa, gizonezkoak izan dira euskara gehiago erabili dutenak eta, adinekoen erabilera gazteena baino altuagoa izan da. Euskal Herrian ere joera berak, antzeman ditzakegu, datu orokorrak aztertzen baditugu, emakumezkoak dira adintalde guztietan euskara gehiago erabiltzen dutenak, adinekoetan izan ezik, bertan, gizonezko gehiagok, erabili ohi dute, euskara emakumezkoek baino, baino Bortzirietan ez dugu halakorik ikusi. Eta baino bai, adinaren araberako joerak. Euskal Herriko beste lekuetan ere antzeman dugu haurrak edo belaunaldi gazteak direla, euskara gehiago erabiltzen dutenak egun. Hori duela 30 urte ez zen hala, eta hizkuntzaren biziberritze prozesuari begira, seguraski egoera desiragarria da. Indargunei dagokionez, azkeneko urteetan, euskararen erabileraren goranzko joera bat sumatu daiteke Bortziretako kaleetan. Hau zehaztasunez jakin ez badezakegu ere oraingo datuekin, etorkizunean egin daitezkeen ikerketekin, ziurtatu beharreko joera bat da, ezta? Baina azkeneko datuek izpi horiek, adierazten dizkigute. Eta, bestalde aipatu, indargune bezala belaunaldi gazteen euskararen erabilera, altu hori, ezta? Euskararen biziberritze prozesurako, egoera desiragarriena da belaunaldi gazteek, hizkuntza bera erabiltzea. Hutsunei edo hobetu beharrei dagokionez, aipatu daiteke herriz herri dauden aldeak, ezta? Ia 25 puntuko aldeak sumatzen dira euskararen erabilerari dagokionez, eta, izan daiteke topatu litezke herriz herri, erabilera hau areagotzeko, hartu daitezkeen neurrien eragin eremuak, ezta? Eta aldi berean baita ere fokua jarri helduen, erabileran. Izan ere, helduez osatutako elkarrizketak hartzen baditugu, erabilera, asko baxutzen da, hauek haurrekin edo gazteekin topatzen direnean baino. Beraz, helduen arteko elkarrizketak ere, eragin eremu interesgarria izan daitezke.